Uko pekatuen astu nean haundiaiz gurutzean Jesus erortzen da berriz. Gurutzepean Jesus erortzen da berriz. Itxaso samina amare bihotza. Eta aita santuaren asmoan ate gure ita zeroetan zerana. Sankizan berik zure izena, etorrerik zure erreinoa, egin berik zure gaia zegoa bezala gurean ere. Emaniko zua horretako ogia, barkatu gure zorak, guk ere gurezkotu nahi partzatzen diogu ezkero. Eta ez murtentan dira eraman, baina eta gaitzak zortzen ditu. Jesus onan igari, gurutziz zatua, damude bihotzetik, zunai abentua. Aitaren eza, Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Erruki
betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, Jainko jauna, gizon emakume guztiak zure semearen gurutzeko heriotzaz salbatu nahi izan dituzu. Egizu, estegi hori mundu honetan ezagutu dugunok, erosperaren fruitua iritsi dezagula zeruan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, Jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Filipotarrei, Kristo Jesusek, Jainkoaren izaera bereko izanik, ez zio gogor eutsi Jainkoarekin berdin izateari. Bestela baizik, bereaz ustu egin zen, morroi izaera hartuz, eta beste edozein bezala azalduz. Eta gizon bezala gerturik, apaldu egin zuen bere burua, menpeko eginez heriotzaraino, gurutzeko heriotzaraino. Horregatik, Jainkoak goratu egin zuen, eta izen guztien gaineko izena eman zion. Jesusen izenera belaun guztiak makur daitezen, zeruan, lurrean eta lurpean, eta mengain guztiek aitor dezaten. Jesu Kristo jauna da, aita Jainkoaren hiltzarako. Jaunak esana. Eskerrak jauna. Jauna dut hartzai. Inor ez da zerura igo, zerutik jaitsi dena besterik, gizonaren semea. Moisesek basamortuan sugea altxa zuen bezala, hala altxa beharra da gizonaren semea. Sinisten dion guztiak betiko bizia izan dezan. Hain maite izan baitu Jainkoak mundua, bere seme bakarra eman dio. Ari sinisten dionik inor gabez dadin, baizik betiko bizia izan dezan. Jainkoak ez baitu bere semea mundua galtzera bidali, baizik haren bitartez mundua salba dadin. Jaunak esana. Gurutze santuaren goralpena ospatzen dugu aurtengoan ere, hementxe gure ermite honetan. Gure tradizioak, gure sustraiak gogora ekartzen digun toki honetan. Pentsatu behar dugu, ermitie hauek zenolako merituarekin eraiki izan zituzten garai batean. Lehengo Leitzarrek zenolako fedea, zenolako borondatea, olako toki bat hemen halako toki honetan eraikitzeko garai hartan egoten ziren baliabideekin. Izugarrizko meritua eta batez ere adierazten dute haien fedesakona. Orain dela urte batzuk ere, zolanean lan edarrak eginez eta berriz ere eta orain ere kasu eginez eta mantenduz eta honea etorriz eusten diogu lehenko usarioari, lehenko tradizioari eta horrek garrantzi handia duke. Eustea, aurrera segitzea eta batez ere lehenko hauek, ermiki hauek, gogorazten digute mundu honetan gure bizimoduan ez gaudela ez dela kasualidade euskal. Ez dela zentzu gabez hemen gaudela besterik gabe. Baizik eta gogorazten digoek goiko laguntza hura behar dugula.
hain zuzen ere, jainkoak eginak erala, eta mundu honetan gaudela ere goiko laguntza hori ezinbestekoa degula. Hain zuzen ere gogoratuz, Jesusen ezaugarri oso importantea hori. Bere gurutzean. Gurutzean Jesusek salbatu ninduela. Gurutzean bere bizia emanez, Jesusek salbazioa ere ekarri zigun. Batez ere gauz bat adiraziz, eta da maitasuna. Gurutzeak, sufrimenduak, jangoikoaren maitasuna gogora ekartzen dugu. Garai batean, pentsatu behar dugu, erromatarrentzako tortura instrumentu bat zena, erromatar batek gurutze ikusten zuelarik, ikusten zuen tortura instrumentu bat. Jesusek bertan, bere bizia emanez, bertan bere azken arnaseraino eta bere kasik azken odotak jaixurtzeraino egonez, bilakatu zuen maitasun, pake, salvazio ikur. Hori da, gaur egun gurutze ikusita guk sentitzen duguna. Mendi gailur batean, atali batean, pertsona batek lepoan daramala, edo zen tokitan ikusten dugula, gurutze bat, hoi da guk oain ulertzen duguna. Fedea, jainkoaren salvazioa, kristautasuna, Jesusek ekarritako bere mezua, eta hoxe da gaurkoan berari eskatzen dioguna. Bere laguntza gure herri osoarentzat. Baita ere eskatzen diogu bere maitasun hori gure bihotzean ere jar dezala. Jangoikoak maite gaitu eta nahi du guk berari ere maitasunez erantzun dezaiogula. Eta ez hori bakarrik, nahi du gure artean ere elkar maita dezagula berak maite izan duen bezala. Goizera bere agindu berria. Elkar maita dezazuela nik maite izan zaituztedan bezala. Eta berak maite gaitu, maite izan gaitu, bere bizia emateraino. Hoxe eskatzen diogu, bere maitasun hortatik ere eman dezaikuen pixka bat. Gure artean, elkar maitatuz, elkar lagunduz bizi gaitezela, jangoikoari begira, bere laguntza beti bihotzetik erregutuz. Eta orain gure eskariak egingo ditugu. Eskatuko dugu pakearen alde, eskatuko dugu entzuzen ere, munduko gerrak eta gorrotoak eta buka daitezela, eta benetako pakeak nagusi izan dadin, eska dezaiogun jaunari. Jose Miguel, Javier, Nicolas, Jose Mari eta Juan Fermin jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jesús maite, maite, maitea, izan egin gure maitea. Jesús maite, Beronek kendu baizuen gurutzeko aldarean mundu guztiko pekatua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin eta zure ezik.
beti zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu. Guk jangoiko ahal guzti du beti ereko horri. Burutzeko zua izanean, ezarri bai duzu gizon emakume guztien salbamena. Heriotza sortu zen toki beretik, zedin bizia. Eta zuaitzean izan zedin garaitua, zuaitzean garaie izan dako etxaia Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, aingeruek zure ongitasuna goresten dute. Espiritu doatsuek zure ospea adoratzen, goiko itarek zuri ospe zagur egiten, postasun berak bainitu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Kanta ezagun aingeruei, zeruko santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondo berdin kalizarturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kalizarata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sartintzari onartu gaituzurako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaladurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, baita ere gure hildakoak, gogoan ditugu Jose Miguel,
Javier, Nicolas, Jose Mari eta Juan Fermin. Erruki zakizkigu arrengo guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria eta Batsuarekin, San Jose, bere senadorekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gore zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, Jangoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etorri zure renua, egin beti zure naia, zeruan gezean lurrean ebai guztua, eugandako ogia, markatu ezorra, guk ere bezor nahi, barkatzen diegun ezkero, eta ez duten taldea baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaituzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxoropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaigaudela. Zurea dezu, errebetza, zurea ozen, gaitarra, Jesu Kristo gure jauna zure sanada apostoluei bakea uzten dizuen dere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, eman jozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eman jozue bakea elkarri. Hona hemen Jangoikoaren bildotxoa munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotxoa munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotxoa munduko pekatua emaizu bakea. Hona hemen Jangoikoaren bildotxoa munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren mailakundua. Jauna, Yeah.
Egin dezagun otoinuz. Jesu Kristo gure jauna, zure eskutik hartu dugun janariak indartaniturik, zuri otoitzez daude gurutzeko zuhaitzaren bidez, bizi beritu gaituzunok, eraman gaitzazu, piztueraren zorionera errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, ereika zaitza dela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskazarra fuori. Egizun zua.